Pam, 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 pam. Kontxi Arraindegira, ez barkatu hori etzen hemen. Arratzalde ondanei, pentsetan dot ibiliko sari goizeko kontuen gora beran, honezkero soluzio bat eukiko dozuela, dudabarik alduntze linguistikoa sustatzeko, tripa beteta gauzak askoz bebeto ikusten dira, ezta? Baina, esan deutzuegu, aurten ez dago jokorik, ez jolasik, eta pentsetan dugu zilegidala ez egotea, izen beha 17. edizio honetan atzera begira, konturatu gara, eta nik uste dut gaurko goizeko ondorio bat bada, mundua ze askar aldatzen dabilen. Urte batetik bestera, gero eta zeharlerro gehiago, orain jakin behar dugu, segregazioari buruz, bardintasunari buruz, gizarteatzeri buruz, besteari buruz, eta gero eta komplikatuagoa dan mundu honetan, ze ederra izen behar dan esatea, badakizu zer, geratu trena ni bajatu ingonaz. Hori da gitxi gora bera jubilatzea, ez? Eta segailik esaten dodan hori, bain zuzen be, esan deutzuegu goizean, aurten, ez dugu jokorik eingo, izen be, aurten azkenengoz, behintzet beharrean, eta azkenengo denporan kontuen hartuta, gugaz egongo direlako hainbat hizkuntza teknikari. Urterik urte, euren inguru, euren ardurapeko, euskararen normalizazioan lan handia eginda benak, eta iruditoiako talde antolatzaileari eta ezinbestekoa da esker honekoa izetea, eskerrak emotea urte luzez gure hizkuntzaren eta gure hiztunen alde behar handia eginda ben horre idanei eskerrik asko esatea eta hori adieraztea. Hori dalata, asko dira, jubilau direnak, eta ez da kasualidadea, Marina Masagek esan dau 82koa dala, ni bebai, administrazioa be gitxi gora bera orduantxe hasiko zan euskaraz, eta 52 urte pasauta jubiletako sasoia helduiake askori. Batzuk badaukegu hemen gure artean, beste batzuk ez, asko dira eta danak ez toda zaitxatuko, baina hemen daukoguzanak deitu ingododaz, ona aurrera etor daitezan, aukerea emongo deutzegu berba eiteko, eta erretratu edar bat eiteko. Beraz, eta zeuek be inoz jubilauko sarielakoan, hartu dagiguzan txalo zaparra da hundi bategaz, azteko bat Jokin Larrañaga. Torri ona etorri behar da, ez da aukerarik. Jokinek badaki zer dan udaltop, kanpotik eta barrutik sufri dute bizita. Jokin, amaitu dire beharrak. Ontxe hasi, bueno, sortziko txikian edo handian, gure dozuna, zeurea da mikroa. Batetik ankorrozka. Hau, hoxe du egitenek, Bai. Hango txoko hortan oindala segundu bat, 17. dela entzun diat, eta gaetu inzoat txusarritari. Lehenengoan hemen egin duan, ez? Eta esan dik, bai, 17 urte. Eta 17 urte, jende pila bat ezagutzen, norabide berean lan egiten, aipatu dena zeharle erro hori auspotzen edo markatzen, eta dakikun gutxi hori edo, bestekin batera bateratzen. Horretan hili gaitu eta zoriontzu. Txalo bero bat, ez? Geldi hemen, geldi. Ego nahi, Ondino, etxoa amaituta. Datorrela hona bebain mesedez, Bitxor Sarrabeitia. Han izkinan ostondute egongo da, baina zelan igertzen den ja prisarik ez daukiela,
zer esango zu, pa. Lehen lanean nengoenien alkatxofi guzteu alkatxofi eta aske sentitzen nintzen, alkatxofa baten aurrean. Da oin jubilatu nazenetik, areago, askatasun gehiago dekat, orduan kontuz esango doanagaz, kontuz. Bueno, hemen pasatako pasaizu guztiek eta zingeraztu, horre markadu ditugu eta pasadu joan bete hemen igarotakoak eta da bai esan gureko neke, horre ibilbideak eta zeban ikusten diren, estatistikak eta 1984 ez egoanen ezer dena iteko, da ez geunkana referenterik, bai, gogoan dakot, esan berrakon, Tolosan zegoen euskera zerbitzue. Nik txalosa parrada bat eskatuko neke. Tolosa gotot. Euskera zerbitzue. Hortik zetorren, Gipuzkoaldeko da Tolosaldeko aize horregaz, eratu genuen zerbait Gernikan eitea. Eta orain erreleboak, inberdire, eta imprescindiblik ez dago. Beraz, aurrera gazteok, da eutzi. Bale? Eskerrik asko, Bittor. Gerniketik Gernikera jarraitu behar dugu. Urrengoa, deituko dugu ona, ea zer kontau berdozkun, Carlos Gorrindo. Berbarik ez? Bai. Bueno, eskerrik asko. Udaltop guretzako izen da ikasbide bat, eta batzutan aspertu behin gara. Ze euskararen inguruen berbaiten dugunien beti gertatzen da seriotasuna, beti gertatzen da hor ez dauela gatzik eta piperrik, baina gaur erakutsi da, bai ez badagoela zeozer. Eskerrik asko dan hori eta apo euskera. Eskerrik asko zeuri. Gerniketik Bergarara. Pasau Bergara. Eta eskatu behar dutzegu Estepan Plazaolari etorteko. Txalo bero bat beraren zako bebai. Bueno, nibe atzera begira jarriko naz. Atzera begira, esateko, bueno, hemen esan da udaltopek 17 urte, baina Lasarten udaltop egiten genuen orain dela 15 urte, orduan hasi nintzen ni, eta uste dut aurretik ere bazegoela. Lasarten uetz udal euskara teknikarien sarea biltzen zen, eta oso gogoan daukan nola Lasartetik Zubietara etortzen ginen, hilero edo gingo zan bilera eta Zubietara baskaritxoa egitera, komunitatea osatzeko, euskara teknikarien komunitatea osatzeko. Eta benetan, pentsatzen dut, noizbaiten beharko litzakeela, hizkuntza normalkuntzaren historia soziala, eta horretan Lasartek zer leku berezia izango lukela. Besterik ez, eskerrik asko, gaur galdetu diate jubilatuta, eta oraindik hemen. Eta, bueno, gaur ikasi du gauza bat, urtean behingo libertimendua oso importantea dela, zuek jarraitu antolatzen eta etorriko naiz. Orduan betiko neguan biziko gara, edo euskalo, Hemen dagozanen artean, zerrenda luzea da jubilatu danena, Osea, zuek danok beharrean jarraitu behar duzue, ze honei pentsinoa nonok ordaindu behar deutze, Baina, hemen, auskalo, hori ja, nola da, prefiguratiboak eta horrek danak, ez dakite, errepaso beharko duguz. Baina, amaitzeko hemen dagozanen artean datorrela, kasu honetan errenteriari begire, Arantxa Zabala.
ez dakiz esan egia esan. Astelenean, ez dakit ondoan Josean, ondoren, deitu zianean esan nion nahikoen baja da edukusten nula hau. Bueno, eskerronez hartzen dutala ere, eskerrak ematea besteik ez, lankide izan zaituztedan guztiak, hauen zaudetenak, eta gerituko ziatenak, eta mila esker. Ez deuko zuezetan eskuta hau ipini hemen aurrean, bai. Aukeran aurrezkoa edo bertsoa emondostie, eta pentseuko dozuenez, ontxe aurrezkoa barik bertsoa uste dut zilegiago izango dela, bai. Hemen egongo zineten lendabiziko urtean, eta beste 17 pasatu dira kolpean, batzutan gatzetan eta beste batzutan koipean, baina mundua konpontzen euskaraz udaltopean. Merezi duzue eta joan zaitezte bakean, baina mesede bat egin, behintzat denbora batean, obraren bati begira, edo benidor partean, ahalduntzea sustatu, jubilatuen artean.